Euskal testu zaharren bilketa antolatu du Nafarroako Artxibo Orokorrak Fontes Linguae Vasconum aldizkariaren urteurrenean. Mende erdia igaro da aldizkari zientifikoaren lehen zenbakia argitaratu zenetik eta egun Euskal hizkuntzalaritzako adierazleetako bat da. Ana Herrera kontseilariak gaur aurkeztu du artxiboko kriptan kokatzen den erakusketa. Fontes Linguae Vasconum aldizkari zientifikoaren 50. urteurreneko ekitaldien barruan kokatzen da. Aldizkariaren sorreraren testo ingurua jaso ez ezik, erakusketa honek euskaraz eta euskarari buruz idatzitako dokumentu original zahar importantenak jasotzen ditu. Erakusketan euskarazko eta euskarari buruzko dokumentu zahar esanguratsuenak biltzen dira. Erakusketari balio erantsia emateko, aurkeztutako materialak originalak dira eta ez da erreprodukziorik aurkeztu euskararen inguruko aurrekaririk gabeko bilduma osatuz. Erakusketa honek altxorren bilkura bat izan nahi du, altxorren bilduma bat izan nahi du, eta esan bezala testu guztiak originalak izanik esan beharra da nire ustez, nola ez, erakusketa historikoa dela. Ez dela, nik dakidala, hainbeste dokumentu original sekula batera bildu. 7 ataletan banatzen da erakusketa. Lehenean, Fontes Linguae Vasconum sortzeko aurrekariak aurkezten dira, aldizkari zientifikoaren sorrera garaiko testu ingurua kokatuz. Bigarren atalean, euskaraz idatzitako testu zaharrenak aurkezten dira, erdi arotik hasita. Hurrengo atalean, euskarak galdutako euskalkiei tartea eskaintzen zaie, hizkuntzaren desagertutako aldaera ezberdinetan idatzitako testuak bilduz. Hizkuntza herrikoia ere biltzen da. Laugarren atalean, aske ezagunak diren Axularren Gero eta Leizarragaren testamentu berria aurkezten dira euskararen aberastasuna azpimarratzeko. Jarraian, erlijioa zaratago sakontzen da erakusketa, testu administratiboak eta eskuiskribuak bilduta. Azken aurreko urratsean nazioarteko hizkuntzalaritzarentzako tartea dago. Azkenik, euskal filologiaren tartea planteatzen da. Bisitariek Nafarroan gordetzen diren dokumentu original nabarmenenak gozatzeko aukera izango dute. Martxoaren 31 arte izango da ikusgai erakusketa hau Nafarroako Artxibo Orokorreko kriptan doan.